Iratxoak! Yubi! Aurrera! Miti esploratzailea. Kaixo esploratzaileok, gaur oso pozik nago, nire lagun Pago bisitatzera noalako. Bere Pagoan dago gure zain. Nola? Ez dakizu ezer den Pago bat? Oso zuhaitz handia da, eta lehen ikatza egiteko erabiltzen zen. Nire laguna politenean bizi da. Goazen! Goazen! Zenbat neurtuko du Pago honek? Badakizue 40 metrotara iritsi daitezkeela? Izugarria! Eta ikusten duzue klima epela eta hezetasun handia dagoela? Pagoentzako klima hoberena da. Izugarri gustatzen zaie. Eta neguan, hotza asko egitea ere gustatzen zaie. Begira! Begira! Gune eze eta ilunetan hazten direnez, goroldioa dute. Ara, bilatzen nenbilena, enuen espero horrela aurkitzea. Pagoaren ostoa handia eta obalatua da. Eta ze kolore berdea, eta nerbioak ikusten zaizkio. Ui, ia iritsi gara Pagoren etxera. Goazen, goazen! Etzen idan esan etzinela bakarrik etorriko. Nire lagun esploratzaileak dira, nirekin datoz abentura guztietara. Gaur Pagoei buruz ikasten ari gara. Ziur nagok zerbait erakutsi ahal diguzula. Haien energia eta frituak ezagutzen dituzue? Ze ondo, gauza berri gehiago. Pagazia proteina askoko hazia da. Lehen txerriek jateko eta olioa egiteko erabiltzen zen. Eta gizakiek ere jaten zuten, baina orain ez, gaizki egin diezaiekelako. Ua, zenbat ikasi dugun gaur. Ni Pagorekin geratuko naiz gehiago ikasten. Pagoaren energiari buruz. Sekulakoa! Pagoa bere energia eta babesa ematen digun izaki biziduna da. Besarkatzean, bere arima entzun eta inguruko natura senti dezakegu. Zenbat ikasi dugun gaur, orain badakigu Pagoek energia ematen digutela. Eta ikatzari esker, iraganeko elektrizitatea zirela. Hurrengo abenturar arte esploratzaileok! Gukapi. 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 Gukapi.